17. pasartea. Ipuin honek zenbat gauza on irakasten ote digu. Bakoitza baketu behar da duin-duinean eta duenaz. Igo nahi duenak handi gauzen bila edo leku goratura buruko zorabio bat da asko behea jo eta bizitza galtzeko. Beldur eta kezka gabeko bizitza baketsua hobea da betiko arrisku eta ikaran egotea baino. Ez da inoiz zorionekoa aberatz eta asko duena bakea eta atzekaberik ezak ihes egin badio. Nekazari basotarren sabela beteago dago arto, gaztaina, sagar eta tupina asadunekin, handiki bat eper, oiagor eta oianda samurrekin baino. Honek osasunik edo bakerik ez du, eta hark bai. Hobe da gutxi eduki eta bakea, ondasun askok dakar ikara.